nik hemen ikasi neban, maigade ikasketak egin nituen bertan, eta nik gerturatu nintzen Mondragonera, unibertsitatera kooperatiba bat zalako eta kooperatibista izaten ikastera, eta bertan konturatu nintzen hori, einaz egiten dela, ez dagoela liburuetan. Orduan, gero bertan gelditu nintzen, doktoretzatean neban, eta 11 urte zegonaz, ikertzaile, irakasle eta transferentzia munduen kooperatibetan. Orduan, nik detzat dana izen da, nire ibilbide profesionala gaur naizena, kooperatiba munduen sortu da, bai pertsona moduen, 18 urteekin, 17ekin junintzelako oinatira, eta oin 33ekin Mondragonen hauelako, korporazioan bebai talentuen gaiak eramaten. Nik oso argi duket, nik kooperatiba batetan espanintzen jauzi, 11 urteetan eukiotan bilakaera, ene bala eukiko, aukera danak eukiotaz, erabaki estrategiko potentietan hartuot, proiektu estrategiko gehienetan, egonaz nire hitza kontatu da, orduan gaztetasun hortatipe aukera pila bat emon deuztiaz, eta nik uste dut hori beste kontekstu batetan esara emongo. Eta pertsona moduen, nik uste dut balore pila bat eraman dutazela, segurazki nipe bai, ekarpenak inotazela kooperatibara, baina gizarte erantzunkizun hori, talde izaera hori, solidaritatean kontzeptu desberdinek, nik uste dut hor baduko guzela pistak, kooperatibak emoten dauzkuzuna eta guk emoten dutze guzunari. Nik uste dut erronka asko deukegu zela, alde batetik da bai kooperatiba bera gaztietara edo gizartera bertara egokitzia. Nik uste dut historia oso arrakastatxua dukegula, asko emon dutzegula, bai pertsonei eta bai gizartiari bai, Euskal Herriari, ni Leharti bai eskualdekuenaz, eta nik Leharti bai garapena, kulturala eta enpleguena ez dut ulertzen kooperatibarik barik, baina egitzen nik uste dut salto kualitatiba bat emoteko biherrien gauzala, gizarti bera aldatu inalako, eta igual kooperatibak lehengo klabietan gestionatzen gabizelako edo ulertzen gabizelako lan merkatu edo lan harremanak. Orduan, bai behar dugu eguneratze hori, dagoesan balio berdinek, berrizek, da dibertsidadien kontzeptu hori, kafe para todos esaten dugun horren beste interpretazio bat, marko igualitario batetan jokatzen jarraitzie, baina pertsonok edo kolektibo desberdin edukizan beharrai erantzunez, nik uste dut hor baduko erronka desberdinek.